Iragan astean amaitu zen enplegu erregulatzeko espedienteen konsulta epea, zoritxarrez akordiorik gabe. Langileon proposamenei entzungor egin dien zuzendaritza izan dugu aurrean. Garnikak ez du borondatearik izan enplegua eta produkzioa mantentzeko aurkeztutako 5 alternatiba aztertzeko. Egoera honetan berezi larria iruditzen zaigu erakundeak izan duten utxikeria eta implikazio eza. Ramiro González Arabako ahaldun nagusi behin eta berriro entzun dugu. Aiaraldeko etorkizun industrialaz hitz egiten, baina hemen enpleguak suntsitzen jarraitzen dute. Foru gobernuak beste alde batera begiratzen duen bitartean. Hori dela eta, dei egingo diegu Arabako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari Aiaraldeko enplegu suntsiketa etengabearen aurrean berelako neurriak har ditzaken. Modu berean, Aiaraldeko biztanleei ere luzatu nahi diegu borrokan jarraitzeko mezua. Bide horretan, eskualdeko manifestazioa egingo dugu datorren ostiralean urriak 24 arratsaldeko 6:30 Eroskiko bidibelgunetik. Guri dagokigu eskualde honen etorkizunaren alde egitea. Maderazen ez dago inor soberan.